Artzaldeon Euskal Herria eta ongi etorria txorienez sasoi honean saiora. Gaurkoan, Mexiko aldera joan gora eta bertatik zer ekarriko du jaione? Jaki bikain bat. Dastatzeko zerbait esperimentatzeko prest? Bai. Nik hau uste dut han probatu genuela on ginenean eta etxean zerbait saltzeatzen ibili naiz, baina ez dakiz zertako da, Zu Mexikon izan da zaude? Bai, izan da gaudean Chihuahua eskualde bada, bertan izan ginen, eta kesadillak han jaten dira, eta gaur ingo du kesadilla berezi bat, ingo du banana eta gazta kesadillak guacamolearekin. Esan dizuena, esperimentantzeko nik han ikusi nuenen, uste nuen, egiten dela banana hango berdearekin, banana harra, esaten dena kozinatu egin behar dana. Baina nik uste dut, gero benetan errezeta honekin egiten dela, banana normalekin. Ze berez, gero honeiz pixka saltzatzen errezetan baten, eta 10 minutu labian sartzea jartzen du hauek 10 minutu sartu ditut, eta gero hiltzeba sartu du beraiekin. Ordu erdi sartu ditut, eta oraindik olako marmolesko eskultura bat landu dut beraiekin. 40 minutura ja pixa bihuntzen hasi dira. Orduan nik uste dut hauekin izango da. Betiko gure hemengo bananekin. Froga egingo du, hala ere, hemen dauzkat, ia ordu bete labian egon da gero bananak bihunduta, oiek. Baina ia ordu bete egon dira. Eta elektrizidadea egon presian nik uste dut froga merezi duela egitea hauekin 10 minutun zen moduz geratzen dira. Eta gainera gero, hau berez egia da gozoa geratzen zan. Kontrastea, bananan gozoa, gazta barruan, babarrunak barruan, orduan nik uste dut hauekin izango. Esan dako, 180 gradutan 10 minutu. Vale. Haze txapa sartu. Bai, eta txapa harten azkenen Chihuahua, Tijuana, Mexiko, baino zein da errezeta? Esan dut? Bai, kesadilla. Banana eta gazta kesadillak guacamolearekin. Vale. Guarnizio klasiko hartakoa. Guacamole egingo du, era tradizionalean. Hau ba ez para, gero gutziko dut. 10 minutu sartu da dizkiot. Eta jaione, zer dira kesadillak? Bueno, kesadillak die olako talo edo tortilla batzuk izan daitezkenak hartu irinezindakoak edo gari irinezindakoak eta bereziki tolestuta doazenak. Gaztaz beteta, bereziki. Gukan, gero, kesadilla moduan da jangen duen kesadillas de chili. Eta zien antzak kesadilla ditzen dute gazta sartzen duten barruan, da gero frigituta erretaduan edo zer izegukan inziguten gazta piper bat, zabala zan, iriki, gazta sartu barruan, eta hori frigitu moduan egiten zan. Eta horri ere kesadilla ditzen zioten. Bale, nik esango dizu zergatik. Bota zergatik. Bai? Bai. Ez dezu ezer azaldu berrik? Ez, nik, jarriko dut, haunek erabat ditu frijoles refritos, guarnizio moduan. Frijoles refritos o berrerreak, ero nola da. Ez da nola ditu. Babarrun hauekin ditugu, egosi han egiten dute modun. Guarniziorako ere egiten dute ura, gatza eta tipula erdi bat. Ordu erdi egosten izan, beratuta gero, eta listo, ez dauka beste zer. Eta hau guarnizio moduan, gero barruan sartuko izkiu, baina hauek frigitu ingo ditu, eta egiten da horako ingo du pasta pureantzeko, barrun pureantzeko. Horretako erabiliko du tipula erdi, erregoziko dula. Normalean txerrigantzean egiten dute beraie, baina guk olioa erabiliko dugu. Pipermin punta bat, hor, horiek erregozita ero, babarrunak egozita dela bertara bota, eta utziko dugu hemen lurruntzen. Horako pureantzeko bat, birrindu ingo du pixka sardeska batekin, erolako patatak pureiteko gailu batekin, eta krema hau gero erabiltzen da, beraiek egiten dutena... dipeatzeko. Bai, dipeatzeko, hori da, krema moduan pikatzea. Hori be, gero guacamole bat ingo du, hortarako, hemen dauzkagu, aguakateak, lima eta pipermina, tomaterik ez digotako, tipularik ez digotako, beraiek gana egiten duten moduan. Eta gazta betetzeko eta harto irina kesadillak egiteko. Baina hori gero ikusiko. Aurrena, kipula txikitzen eta pipermina txikitzen dauek erregozen. Bale, kesadillan olako misterio hori argitzeko, zure kasu hori ikusita edo argituta, berez antza nahualteraz edo nahualt hizkuntzan esaten da ketzaditzinetik datorrela, ez? Ketzaditzinek esan nahi dula tolestutako tortilla. Baina gauze da mexikarrak hori gezurtatu iten duela, zerenetan nahualtegerako iztegin ez daula olako ahotsaren inguruko erreferentziarik. Berez, hau espainolen edo espainiarren kesadilla, hau da, honako gazta pastela, borobila dena, horren kutsu gehiago daukela edo horti datorrela. Hori argudiatzeko zer esaten duen, lehenengo eta behin Espainiarrak eta Europarrak ara joan aurretik behi hazienda gutxi izaten zela,
Eta gazta ere, hau da, esnekik etziela horrela ekoizten, edo hainbeste behintzat, olako jatorrizko errezeta izateko. Hori bai, behin Europarrak eta ara joan dakoan, eta Espainiarrak, eta kesadilla Espainiako errezeta horretatik abiatutakoa dela. Eta hori bai, eraman bezala, dena gazta ziten omentzen. Gero eratorri omentzen beste bete garrik, hau da, aragixetue, onako barrunak eta bar sartzekoana. Kesadilla ditza, hori holan, hori babarruegenak eta sartzea nahi da, nahi dut esan, Mexiko guztian kesadilla izateko gazta eraman behar du. Bai ero bai. Horregatik. Baina, antza, hiriburuan kesadilla deitzen diete, eta askotan, ez da gaztarik ez du eramaten. Bueno, hori azkenen moldaketak edo gaur egun arte izan dien bilakaera. Baina, egi esan, nik uste sustantzia edo badula, ez? Teoria honek, kesadillatik, esan genezak Espainiarren kesadillatik abiatutako gauze badela. Hola. Baina, teorian, gu zehoze badaki guzukalden ingurun, lore zaintzan gutxi. Bai, horren ingurun, ez dut esan, ez gira da, loli dator gaur. Ez dut esan. Bueno, esan noai. Loli dator gaur eta gaina, ze politxaria. Bai. Ikusgarren, iruditzen zait, dauen, lorerik politxena. Politxenak. Berezia, politxenak. Bai, berezia dira. Bai. Oso ondo. Bai. Bueno, txiko, hau erreosten jarriko dut, eta ze hor da hoia, Loli? Bai. Norto, noa, susaz. Oso ondo, nik ez errez, tipula erreosten jarriko dut, pipermina punta bat, zenbateko tolerantzia dugu gaur? Nik gutxi. Vale, puntatxo. Vale. Erreosten jarri, eta zuk, ea ze kontatzen daizun, Loli. Vale? Hala, segi. Arratsaldeon, Loli. Kaixo, arratsaldeon, Jaione. Gaur lore kontuak, bereziki. Bai, gaur rodendroak ekarri ditugu. Rodozer? Rododendro. Rododendro. Bai. Bueno, berez, rododendro azalea variedade bat da. Egia da, bere loria zoragarria da. Hauek, ikusten dituzu, guaindik ez daude loretan, baina, argazkian ikusten galda, era ze polita den. Ematen du paperezko loria dela. Zoragarria da. Erdi itzaletan egiten die, eta udaberrian loratzen den landare bat da. Eta, nik gustoko ditut. Bai, oso politak. Kapulutik ateratzen dienen, haundik iten die, bapaten, edo... Bai, politiak, bapatean, eta, egia da, guk dendan esaten dugu kapritxo bat dela. Zertik, loretan oso denbora gutxe goten da. 2-3 aste, gehiago ez. Urtean zehar, bai. Horretik da, preziatua oso egia da, sare sozialetan eta, bilatzen da pila bat, oso berexia da berez. Eta hemen ongi egiten da, oso ongi. Naiz eta 2 aste loratuta egon urte osoan, urrengo urten berriz kapulu berrik atera eta loratzen da, edo urte beteko landarea da? Ez, urtiak eta urtiak egoten da landaretan. Hor, Portugal aldian eta badaude basoak, baina basoak, rodendro basoak. Eta egia da, azila ere nahiko motel egiten da, baina, urtiak eta urtiak zehar, 4-5 metroko landaria egiten da. Hau zuenean eskuratu eta ontziz aldatzea komeni da, handiago batera? Bai, handiagoa edo lurrian jardina baldin baduzu, lurrian, erdi itzaletan eta bai, egia da, lan gehiagezu ematen, burni pixka bat behar du, burnia behar duen landaria da. Lurra ere, hori pinu azalak, lurra azido bat behar du, eta oso erresa da. Bueno, rododendro. Bai. Bale. Politxaskoak. Politxaskoak. Bai, oso politxak eta txara emateko moduko. Nik hemen eserrez, tipuleia erdi erregozi zait eta kontuatu naiz gure bananak 10 minuturekin ez da ere. Egia da, haue baino neiko bigunau daudela, labekoak, baina beste 5 minutu gehiago sartu dizkiet. 10 minutu ondoren. Eta hau zuritu hemen egon naiz denbora itzen, zuritu indut bat, ikusteko nola zegoen. Eta, egin zan, robotarik osatuko zaio, Baina saltzen da banana irina ere, Toki bakizun. Bai, baina... Aukera badao, errezeta hau? Azkenean guk inbar duguna da, gero empanadilla antzeko ore bat inbar dugu. Da, hauek birrin nengo ditugu, harto irinakin astuko dugu, eta ingo olako ore bat, empanadilla orea bat modukoa, auskorragoa da, eta gero ingo dula, 2 paperra artean lusatu, eta betegarri honekin. Gero bildu empanadilla itxura eman, da frejituko itxula piko batean. Hori da asmoa aitekoa.
Baina, eta irinak nik uste dut berdin inako. Hor likido bat sartu beharko genioke. Batzeko. Honekin ja purea egitean banana haiek nik uste dut horrek emango dira. Bueno, kipula erregozita, pipermin ere bai, eta bain babarrunak. Bertara utziko ditugu hemen 5 minutu plop, eta ero ingo ditugu sardeskarekin. Zapaldu eta utziko dugu murrizten eta krema bat egiten dago. Gero, benetan gehatzen da holan hartuta, jolan, nola, plegatu eta holan. Bai, tolestu. Hori da. Orduan, hau, listo, gatz pixka botako diot. Eta venga. Eta jongo naiz, ezer ez daukadan ez iteko, guakamolea. Eta guakamoliteko, boixe, ezer ez. Pipermin, behitu, hau erabiliko dut. Hartu, birrindu bingo dugu, eta ero jongo gara aguakateak, eta ikusiko zuen nola egiten da. Errex. Bikain, mira, guakamolea bai kasu honetan guztiz eguneko eunen mexikarra dela, bai errezetaldetik eta bai izenan aldetik. Zehazki, bueno, esaten da mitologiaki lotuta daola, ez? Bera, azteken olako ketzakoat, jainkoak, gizakiari eskainitako errezeta dela, eta bere jatorrizko izena da aguakamoli, hau da, moli saltsa da, orduan, aguakalt. Aguakatearekin indako saltza. Aguakatearekin, hoi da, Hemen zehazteko edo garai prehispanikotan produktu sakratu ezen, ez? Honako bizitza sortzailea bezala zen, edo hortaz hartzen zen, eta hori bai gutxi ekoizten zen. Zergatik, 3 zibilizaziok bakarrik zutelako aguakateren inguruko ezagutza. Eta gero, aguakalt hitzorrek esan nahi du berez zuhaitzaren testikulua. Hori horreaino, eta horreatik ere bizitza sortzailea eta maten zitzaion sinismen guzti hori. Hemen aurkitu deten hau, nik pixkat hol hartuko nuke gero azalduko dizuet zergatik, baina badao esanera bat, non antza fruituaren irudikapen erotikoagatik, hau da, testikuluaren itxura horregatik, emakumeak debekatuta omen zaukaten bai aguakatea zuaitzetik hartzea, bai ekoiztea, bai prestatzea, bai birrintzea, dena delakoa. Gizonezkoak beharra bakarri zen, intzezaketen gauza bakarri zen. Ne hau kosta itxezait pentsatzea, hola zenik. Orduan, harakatu edo bilatzen ibili naiz, garai prehispaniko haietan emakumeak ze papera zuen zibilizazio horietan. Hori da. Orduan, antza, ejertzituan parte hartzea ez zitzaien uzten. Horregatik, esaten da, diru zero, goraka iteko aukerarik ez zuela, baina bestela, oinarrian denak berdin, tasun batean edo bizizien. Poligamia ematezen, gizonezko buruzagiak emakumeak izan zitzaken emazte gisa, eta gero hori bai, Espainiarrak kolonizazioarekin batera guzti hori bertan bera jausi zen, emakumezkoak etxean bakarrik egon ziteke umearen zaintzan, eta ondorengo guzti hori. Orduan, nik gehiago iruditzen zait daudela, bertara joandako kolonizatzaileen eta erlijiotik olako hartutako... Eta ordutik aurrera, gaina idatzirik ere olenago esan, eta ordutik aurrera seguruenik hartu eta moldatu bero ingo zituzten ero. Hori bai, zuek honen inguruko ezagutzarik baldin baduzue, harakatu nahi baldin baduzue, edo dena delakoa idatzi txorien abildua itb.eusera, eta besterik gabe, nahi baduzue zuen iritzia ere gurekin partekatu dezakezue. Bai. Bueno, nik hemen gatz pixka bota diot, eta horre lagundu digu, birrintzen ondo gure pipermina, lima zukua botako diot bertara, eta ero aguakatea, eta jongo gara hemen nahasten da birrintzen bat, eta erdikin ero nik uste niku izango gara. Eta gero aguakate, guakamolea sobratuko zaigu, eta guakamole horrekin, halako bihurrikeri bat iteko asmoa daukat, orduan, eta ikusiko, bat terdi pila botako izkiotakia. Eta hau izango zen, ni mexikar bat ez da, era tradizionala. Gero, zuek ikusiko zen ituzten, guakamolea pila bat, tipula gorria txiki-txikina botatzen zaiona, tomatea ere botatzen zaio, hor, varianteak, martorria botatzen diote bebai batzuk, hor, nahi duzuena nik, lagun hone pasatakoa egiten dizuet, eta liburu batzuetan da ikusi dut, eta beraiek simple egiten dute. Gero, tomatian, garaia danean da, tomatiak indagia oso goxua eratzen dela, eta hau bada gauza bat, dipeatzeko erolan pikatzeko bizio. Hori esan da, limarik ez badokazuen, limoiarekin ere, berdin inalduzula. Eta bezetan erotzen ibili behar. Beti esaten duguna hemen.
Bueno, variante edo aldaerak aldaera gauza da edo egia bakarra da guztiz munduratua daun errezeta dela, ez? Hain munduratu daun non bere egune daukela egutegin, eta hau da barkatu irailaren 16a. Irailaren 16an Ia nire urtek. Urtebetetzea, zure urtebetetzea 14an. Baina nola konpartitu Zigor Iturrietaren eguna, aguakatearen egunarekin, edo barkatu guakamolearen egunarekin. Hombre, batzu esan, euskan potrokin, igual. Hala, igual, lotzen du holan, horrekin. Zer, baston potroa da. Bueno, errekor Guinnessa ere badu, zehazki 2017 Mexikoko Jaliskon 2,88 tonelako guakamolea prestatu zen. Guakamolea, ostra, ja neon, aguakatea buruan. Ez, guakamolea zaiga, zigor. 2 tona? Bai, gaina guakamolean egune, bai, eta gero da errekorra. 2,88. Hau da, 200 kilo gehitxo, pixka gehiago, eta 3 tona eta iritsiko zien, baina bueno, hortxe utzi zuen. Eskaintzan bezala. 2,89 etzien iritsi. Egia esan barkatu, egia da... Kilo eta kilo, guakate beharko ziren. Bai, ez hori bakarrik. Egia da, eta hausnarketa bat egin behar da, egia esan guakatea kontsumitzen den tamaina guztingatik ez dela jasangarria. Beraz, txiste txarrau, txiste txar bezala gelditzen da. Bueno, piperra, hauek indaude, oin bai, biguna daudela, eta, bueno, 15-20 minutu behar izan dute hauek, Tximurtu gabe. Eta hauek... Geo ximurtu itxei, ez? Baina hau biguna dago, hau. Nik ustotenekin utziko ditu pixkat epeltzen. Bueno, mitxe. Eta guakamolerekin jarrituko dut, eta ero birrinduko ditu. Bai? Bai, listo. Bueno, guakamole bere egune dauken bezala liburuak ere badu, eta egia esan ordu gutxi batzuk besterik ez die falta liburuaren eguna izateko, nazioarteko eguna izateko. Eta, bueno, egun esanguratsu honen helburuek, urtez urte errepikatzen duen bezala, eta azpimarratzen duen bezala xen, irakurketa, irakurzaletasuna, liburugintza, argitaletxeak eta egile eskubideak bultzatzea, sustatzea eta indartzea die. Gehiago bitu bitxikeria bezala eta hortiak bezala. Badakizu urtero izaten dela liburuaren munduko hiriburua, aurten Guadalajara da, Mexikoko Guadalajara, beraz, gaurko errezeta eskura eta esaten dena, apain datorkigu. Eta irakurri dezagun gehiago, mesedez. Bai, gaina gaur egun paperekoan irakurri dezakegu edo esaten dena, Nik erosi nuen, zer, liburu elektronikoa? Bai, ena izaiten, liburu elektronikoa. Papera nahiago. Bai, nik uste... Papera dakinik. Hor adibidez, irakurketarako elektronikoak bere espazioa edo alorra guztiz konkistatu ez duen bezala idazkerakoak bai. Idazkeran, esan nahi nuke, adin batetik aurrera geroz eta gehiago idazten da ordenagailuz edo mugikorreko teklatetik. Hor legunean bitu, bilera izan gendun ekiren irakaslarekin da, bakizu, haieki ari da ikasten, idazten eta irakurtzen da hori. Eta matematikako ariketa pila bat etxea bialtzen dizkidutenak dena dira tabletak egitekoak. Baina eskeguk, eta irakaslea gurekin bat zetorren, gero, oin ume, zenbakiak gaizki idazten dituzte, igual 6 alderantziz, 4 alderantziz, eta gero, ez dute, etxean, eskolan egiten dituzte praktikak, nola idatzi behar den hori, baina gero etxean, etxeko lan guztiak tabletakin dira, eta oso erreza, oso entretenigarria dira umeendako, eta guztua ibiltzen dira, baina gero, oin umeak adin hortan zeikasi behar du. Idazten, ez? Ondo idazten, eta heltzen arkatza ondo, eta kaligrafia, eta hori dana. Baina gero, etxeko ariketa pila bat dana tabletakin badia, inglesekoak ere bai tabletakin. Eta horren inguruan egon ginen, da, berabe gurekin bat zetorren, niko kritiko dela irakasle pila bat, hori bai, ondo da bela, teknologia berriak erakustea, baina adin batetik aurre, oin beraie behar dutena da, ikastea, idazten, eta hori, eta hartzea Bueno, eta zenbakikin adibidez ariketak itxeko garaien logika hori ere buruz bilatzea. Adibidez, baina bueno. Vale. Nola juten garen gauzatu. Bai. Bueno, hemen botako dute aguakatea moztuta, eta hemen birrintzen jongo gara, eta azkenean bakizu olako krema bat lortu behar dugu, Nahi baduzue, batzuk sardeskarekin iten du, nik ja rabola bertan daukadala, ez du zikinduko ezer gehiago. Eta ero sardeskarekin, ero beste patata zanpatzeko horrekin, hau jongo nahiz birrintzen, eta gure krema hemen jongo ero emeki loditzen.
Bueno, bida, aipatu bezala, geroz eta gehiago idazten da ordenagailuz, edo bestela, mugikorreko teklatu bidez, edo dena delakoa gauze da, ez bat eta ez bestea ez diela behar bezala garbitzen, eta adituk esaten duela, astean behin gutxienez garbitu behar dela zeren eta, bertan olako bakterioen ekosistema guzti bat, osatzen delako, bihurtzen delako, eta, erraz ugaltzen dielako hauek. Horra aipatzeko adibidez, ordenagailun teklatu batek komunontzi baten egon daitezken alako lareun bider bakterio izan ditzake. Hori, baina, jentiak janiten du ordenagailuan aurren. Nik horako ikerketa ikusi eta janaria purrak eta aurkitzen dela horre, baina... Ez bakarrik, ez janaria purra bakarrik, gero ere, zuzeoze, ukitxu, ez dakit, azkenen ni ez dakit, eta gero tiki-tiki. Dakit, Bai. Edo... gauze da azkenen merkatu badaudela teklatu ongi garbitzeko zenbait eta zenbait produktu, beraz. Bira, hemen txen ekarri dizkizuegu batzuk. Bai, ekarri ditut. Baukezu zuzera azaltzeko? Nik hemen birritze jarritxukot eta zer erosi behar duan. Adi, lehenengo eta behin isopropiliko alkola dau. Hau, alkola berezie da, honako esaten dena, pintura, letren pintura eta ez altxatzeko. Beraz, alkola normalak esan genezake ez do balio, desinfektatzeko olako intentzioakin edo helburuarekin limagoaz alkola kotoi batean busti eta teklatua garbitza, pintura hori altxa dezake. Beraz, alkohol berezi badau, isopropilikoa. Gero badao aire konprimitua ere, olako, esan genezake pistola txiki batekin. Eta horretarako teklatuari buelta eman behar zaio, baina ez da txigorgailu batekin bezala pan eman behar. Ados, besterik gabe, buelta eskerrik asko. Olako osan niri aurretik abixatu behar zaizkizte, bezala. Bai, imaginatzen naiz, ez, teklatuari buelta eman eta... Gure hogi txigortzailean, hor geratzen dien papur batzuk ateatzeko... Tipikoa da. Eman zaio, tipikoa da, arraskan paren jarri eta lanba. Beldur gabe. Eta gaina, gehiago, hogi txigorgailun azpin jartzen maztu olako erreteilu bat edo plater bat. Hogi birrindu daukazu, aste beterako gutxien gratis, esaten dena. Esan dako, teklatuari buelta eman, eta gero aire komprimitoarekin olako putzada batzuk eman besterik ez. Gero dau, masilla edo gel likatxo hau, blandiblun antzekoa da, eta pasatzen dezu, eta olako zirriku guztitara iristen da. Eta bukatzeko dau argi morea, hau da ultraizpiak. Eta aspiradora, hor barruan tekla, nahi dut ez, zurga hor teklen artean da geratzen badia, norbaiteko gia apur batzuk eroan, hori eta baten... Bote guztik. Ui, be falta zait. Be gabe. Izpi ultramorekin hemen adierazteko gauza txiki bat edo olako bitxikeria bat, oain 13 bat urte edo merkaturatu zen estatu hartuarren eskutik olako esan genezake ultramore izpiko gailu super extravagante bat, eta zen. Ordenagailun azpin kaxoi bat zeon, eta barrun teklatua zuk ateratzen zenun, idatzi, eta gero bere gixe sartzen zen, eta izpi ultramorekin bere gixe autogarbitzen zen edo autodesinfektatzen zen. Egi esan etzun arrakastarik izan, edo behintzat oain ez da ikusten, oain ikusten dienak die eramangarrik, mini izpi ultramorek, olako flexo modukoak, eta hauek di eramangarri, bidaian eta bar, eta kontuz mugikorrak desinfektatzeko ere balio du. Ondo, bikia. Zen bagoz, Eta horri loli zeinek etarako dira adierazpenik, zerbait? Loli zeinek adibidez, eman dezaguke, teklatuaren ondoan, zer jarri ere, guzti hori pixka tapain eta desinfektetuta izateko. Bai ez? Segur baiz. Bai, egie, noa, ala. Loli, hauek bai, izautzen ditut, orkideak. Orkideak dire, ze polikiak dire. Oso. Bai. Jaione, ekarri ditugu hauek dire Stefanotis variedadeak. Gehien ezagutzen ditugunak horiek dire gure etxetan ditugunak. Baina egia da, gero badaudela kambriak, badaude, hau adibidez, ludizia, baita ere orkidea da, baina begira. Hau bai lurretan egiten da. Orkidea gehien bat pinu azal eta azalakin landatzen dugu. Baina egia da badagoela variedade bat, hau da, ludizia, begira ze politia den, lore txikia du, eta bera ze osto politiak ditu. Berezi. Hori bai lurretan egitea badago. Eta beste variedade guztiak, denak beti bezala, pinu azaletan,
etxean errex egiteko moduan, oso politiak. Bueno, errex ez dakit, niri egi esan pertsonalki hilitez ezkit. Eta horra adibidez, azaldu izan didate, esaten dena sustraiak, biztan egon behar duela lorontzi gabe, egia da hori? Bai, ikusten duzu, airean egon behar dute. Bai, bestela barrenean ito egiten da, usteltzen da, ito egiten da. Orduan hori, bai, egia da, naiz eta lore potoz o tiestoz aldatu, sustrai horiek beti kanpoko aldean alditu behar dute. Beti kanpoan. Eta gero ureztatzeko adibidez, ez dela gainetikin behar, baizik eta azpitik edo ez, zehozer ontzi batean ura jarri eta gero hau gainean. Bai, gauza da, nik urbaso bat botatzen badiot, nola lurrikan ez duten, karo, bota tatera egiten da zerituan, orduan ez diot denbora ematen xurgatzia, ura xurgatzia, egila da zuk esaten duzun moduan ongi, edo bestela pulverizadore batekin, txiz, pixkat bota, gauza da, pinu azal hori busti egin behar dula. Eta gero, beste buruko min bat ematen duna honek izan liteke honako zorri txuri hori ez, gaitza ateratzen zaiona, zer egin dezakegu hori saiesteko? Oso ur gutxi eman, hori alde batetik. Eta gero argitasun normal batekin, berez, ez du gaixotu esanik behar, horrela gaixotzen denean landaria, pentsatu zazu betiro, sustraiak ustelduak daudela, beti. Gero, hau, egi esan ospitaletako lore erregina da, ez? Opari gisa emateko eta zergatik? Mundu hontan betiro orkidea landare berexia, landare elegante bat, eta begira ze koloriak, nola koloriak diren, oso politia da. Gero badituzu, ikusten duzu tamain diferentia, begira txikila hauek ze politia diren. Hau, baitare, begira ze koloriak ditu, eta barkatu, baina urdinak ere existitzen die, egie da tintatzen direlako hori edo kondaira da? Ez egia da. Orkidea urdinikan ez dago, baina, segun, etxeetan, aztegitan, ureztatzen dituzte tinte urdin batekin, beti izaten da orkidea txurila, orduan ureztatu podore hortaz azkenean urdinak egiten dire. Baina lori hori botatzen dutenien urrengo loria berriro xurila da. Amigo, babida, zenbat gauza orkideen inguruan. Hemen egoen, xili zuen zuten. Da, ez dute zer aurreratu, Hau, erdi listo dago, ikusten zuen, pixkanaka askatu egiten da. Orduan, ikusten dugunen askatzen dela, hori izango da puntua. Oraindik utziko du pixkat, lurruntzen. Banana bat froga egin dut, ez bada, eta ireki dut, eta ikusi, hemen daukat, nola barrukoa dau, xamur egin da, eta bazegoen errezeta bat, gozogintzakoa, eta uste dut eitzen zala bananak horrela, eta gero ez da esne gainakin olako lizunkeri bat eroitzen zan, baina hau, helduta, goxo-goxua. Galdera bat, fruta ontzin hilabete terdi damazken olako banana beltzoik badio du? Hori berdina izango zen. Barrukaldea berdintxu, Hori dena azukrea da. Hau dena. Hau kozinatuta dago, biuna, xamurra, eta oin zandako egingo duna da, birrindu, guk asuntan robotarekin, baina bestela irabia gailuarekin ere, birrindu, eta holako pure fin bat atarako, eta pure horri, gero, 50 gramo harto irin gehituko izkiogu, eta lantzen jongo gara. Eta asmoa da itea horrelako hori izan dako, paperarekin fin ireki, gero moztu ingo dugu, eta gero hori biltzen da, nola teatzen da, baina, eta hau, ikuste duzu, nola askatzen dan. Oda, nola, txus pasta moduan. Txu pasta askatzen danean. Bi buelta erolan emango izkio gehiago, lehorregi ez dut utzi nahi, eta hortxe, utziko du. Bale? Hau berrintzen nahi. Salta pixkani eta jaione, eman, itzein. Bale, izpiak, ultramore izpia zaitugan olako gailu hori, nola sortu zen oain hamarkada bat edo, eta egiesan etzula bidea hundirikin, hola behintzat. Bada ordea beste gailu bat, bi hamarkada edo badela sortu zela, eta ibilbidetxo bat indula, eta gaur egun edo gurean dela, ez dakit askok ezagutzen duzuen edo ez, eta pandemia garaian batzuk behintzat erabili dutela. Eta da, distantziara musuak emateko gailua. Honen izena, Kissenger edo Kiss Messenger. Hau da, musu mezularia edo musularia. Nola funtzionatzen du horrek? Bueno, gaur egungoak
gaizkin hasiko naiz edo lehenengo prototipotik hasiko naiz. Lehenengo prototipoak garapen bat izan zuen egia esan eta merkaturatu zenen zen olako karkasa bat, mobila sartzen zena eta behian zeukan olako kuxin bat, espain formako kuxin bat, sensorekin edo sensore bidezkoa. Zuk horri zenun presioa, besteak antzematen zuen munduko beste puntan esan genezake. Bueno, hori gaur egun guztiz eguneratu da eta aplikazio batekin dator edo aplikazio instalatuta benetan pasiozko musuk eman eta jaso omen daitezke. Itzik gabe geratu naiz. Serio? Ala, eta bueno, haizu, ez dakit, imaginatu. Kontxintxinako pertsona batekin edo zure bikotea, ez dakit nora doala 5 hilabetetarako, musukatzeko aukera bat, teknologiaren eskutik daukaguna. Ni hortan aukeran tradizionala naiz, eta betiko musuak eta nahi hau. Egia da, hori, norbait kanpora joan bazaizu, eta beste aukeraik ez badao, baina... Zigor, zuretzako, eskura datorren gailu bada, zu, super txiloera zoaz. Baina beto, txiloekin egia da, beto, niri garai batean, 2011 da hor, kirolarekin da tokatu zitzaian bidaiatzea, Japoniara eta junginen, dakan munduan zer da ibili, eta egia da, orduan, deiak, deitxu altzan, da deitzen genuen, da umekin deitzen bai, baina oin, bideoiamadak erori, hori gozada da, ume txikiak eta euskagunakin da hartu, eta hitz egiteko, baina, oain jarri hau, kixen jarrau, eta horreman, txikitzu, eta besteak jaso egiten, no? Hoi da. Eta epelak dire, hotzak izango di bestaldekoak? Ez dakit, horraino ez dakit, probatu eta gero guri azaldu zigor. Bueno, agian gure ikusletakon batek edo bada, ala baldin bada, anonimo badare, idatzi txorien albidua itb.eusera eta argitu diguzue, favorez. Ez. Bale, gure banana, listo? Pure egin da, eta hoin hemen, harto irina gehituko diogu, eta hau lantzen jungoa pixkat. Hore, behintzat ez itxaskor bat lortu arte. Neiko jartzen du, hau biuna geratzen da, eta kontu handiz da landu behar da, eta ala ere hemen irin pixkat gehiago ekarri du, zekago. Errezetan, 3 banana jartzen ditu. Bananan tamainoan arabera, irina gehiago, ero, hori beti ez da zehatza, banana bat olako aurkitu aldugu, eta ez da olakoa. Ordan jun jolasten, baina izan behar da, landu aldan ore bat, eta pixkat itxaskorra, eta nahiko delikatua. Eta gero kombinazioa hori, bananaren gozoa, eta gazta, eta babarrunak eta oso goxua gatzen da. Desiatzen da. Hemen, ekilore olioa, fregitzeko. Gero. Vale. Ados, bira, musuk ematen ditzakegu distantziara, eta, beste gauza bat ere hor bada ez, musuekin lotuta musutruk, gauzak musutruk eskuratzea, baina kontuz, musutruk eta sinpaitia ez da berdina. Ez da berdina. Sinpaiken alda hoindik. Bai, upela ziken otea. Jende jentzute zenio, sinpain dugu ez dakin onda. Gaina kolektiboan, ogerra hoan diken. Lehenengo eta behin, sinpa bat itea da, sinpagar aldik, eta hau gehien bat jatetxetan eta tabernatan ematen da, ez? Kontsumitu eta bapaten hankain nahi eta ordaindu gabe utzita. Kolektiboan inden hau, Bartzelonan izan da, iragan otsailean eta 30 laguneko kuadrilla bat jatetxe batera joan zen, 35 euroko menue jatea. Osa, 1.000 euro inguru, 1.000 euro inguru. Bai, gauze da menue... Eta martxein zuen dara? Bai, baina, ikusi, nola planifikatu zuen, adi, bota. Bai. Osa, ja, prestauta juntzien hortara. Nik ez dut uste ongi prestatu zuenik, zeren eta... Antza, bazka altzez bukatu eta zerbitzariri eskatu zien gaina, azalo lodi izaki, txupito batetara gonbidatzeko. Zerbitzarie botillakin zetorrenean txupitoak betetzera, hauek altxatuta, martxain zuen, parkineko kotxeak hartu, eta rally baten pare alde intzuen. Gauze zer den, zergatik ezki planifikatu zuen? Kuadriako 3 komunen gelditu ziela. Ai, ama. Zozoak. Karo. Eta no ordain duzu ondana? Ez, gauze da, jatetxeko jabeak 3 hauei ordainarazi nahi ziela bazkaria, baina hauek,
ez zuen nahi, eta bueno, tirabira artean azkenean behintzat alde egin zutenak bizun bidez ordaindu zuen bakoitza berea eta 3 hauek gero jatetxekoari. Ez itzaien arpegia lotza zirruri. Nik Bai, sinpa bat ez. beti ezagutu izan du, jendeak tabernan egiten zuen, ez dakit, ez dago kombinatu bat hartu eta martxa, gaur egun ere, Bueno, hor gertatu zen gaione, zuketan nik horre ezagutzen duen taberna, bueno, jatetxe hortan, eguneko menua emoten genuela, tipo bat zegoen, baskaltzen bera bakarrik, eta bapatean deitu inzioten o telefono hartu zuen, da altzatu zen, da juntzen, da kotxeko giltzak utzi zituen mai gainean, da, bueno, zerbitzariak ikusi zuen, eta etorriko da, etzala, etorri. Eta juntzen telefono izteiten, da ero konturatu ginen, olako giltz zar batzu zila, euskalo zila eserrenak izango, eta, bueno, 10 euroko sinpa egin zuen, eta ero esaten, bueno, ero astu izaizkio giltzak, eta etorriko da, giltzak, inoiz ezala etorri giltzoien bila, eta 10 euroko menua jan zuen musutro. Bai, ditu. Bueno, honi bazien gutxienez, zingo jo. Olakotan ez da honik deseatzen. Baina, ezatu, Bai. ez dakit, Miserable. pentsatu nahi dut, nahi gabe egin zuela, ez dakit, baina, bueno, ero agian ez zukan ezer da, bueno, boixak. Bueno, esan kuadrilla honetakoak aldeintzuenak behintzat arpegirik eman gabe pasazien bizumari esker, Hori da. Bestela, euskalo. Eta gaur egun, bizuma etorri bada, gelditzeko etorri da, Batzuntzako benik. Ni gu kuadrian nik egia esan, bueno, azkenen jarrin behar izan nuen, inoke ninitzen bakarra eneukala, baina, bueno, betxo, daukadanetik, kuadrian bakarrik ere altzatu, ez da, inoiz, bueno, gertatu, betxo, baina kastapare bat ordaino gara ditu bizun malde, bidez, hori, baina, bueno, komodua da. Hala ere, nik, naiz, hortan be klasikoa, dirua zerbait beti gainean ematen. Ze gaur egun bado jendia. Hortanoa. Ez duela eramaten dirui gainean. Bueno, hortanoa, baina ez dakit, zehozea Bai, ez papera, hemen, labeko papera hartu, ingo duguna da, olako bixafla moztu, eta hemen bolatxo bat hartu, eta lusatu ingo du arrabolarekin. Arrabola, ero hemen, eta egin dituenen honet tortilla mexikarrak, olako gailu bat izan ezkero, horrekin ere, egin aldu. Orduan, errexena holan, hartu, koiara hemen dukat. Koiara, pixkat, eta a ber, neurri hori jungo gara ikusten. Berez hori itxaskorrak gatu behar da, Osea, nik uste, eta ero ikusten mago, lantzeko zaila dela, hartu eta irin pixka gehiago botako diru, eta, bueno, txoriene... Roskilla bezala behar duna inbeste bota edo hartzen duna. Hartzen duena, baina, bueno, nik uste gero eta gehiago bota, sakarragoa geratuko da. Orduan, finagoa hobe. Eta gero bai inberdana, hemen paperarekin berarekin, lusatu, eta gero bildu, ere ingo duna gazta jarri, tak, eta ero itxi. Eta ero, hemen dako ekilore olioa, eta bertan, frejitxu. Bai, bida, bizumaren ingurun egia da, teknologia berriak ero eskudirua alde batera utziko duelako teoria da hola, edo susmoa, edo ideia, ez? Eta, bueno, horren lekuko da, eskudiruaren ondoren, honako taloiak ateratzen zait, txekeak eontzien, txartelak eontzien, txartelakin ordaintzeko minimo bat jarrita zeon, saltokitan eta tabernatan, pandemiakin hori gutxitu zen, eta pandemiakin ere zer goitu zen edo zer gaien duzen bizuma. Azken finean, gaur egun ematen ari den korronte hori, ez? Ni alare surrealista iten zait, egi esan. A ber, bota, zergatik, jaione. Zergatik, bueno, lehenengo eta behin, hori ez, eurotxo bat edo olako prezio txiki hori edo honekin ordaindu daiteke, baita mugikorrarekin ere, baina adibidez, kuadrilla bat, gelditzen da zeozer poteorako eta botea jarri behar data. Nik ez dauket diru eskudiruri jarri zumesez bizumaz pasako izut. 3 euro puñetero esaten dena, bizuma bide bata besteri, kutsazaina hortxein izan da. Baina hori baina okerragoan iritzen zen, kafesne bat eskatzen duena eta tarjetakin ordaindu nahi duena, taberna batean. Hori ere badaola? Hori ere badao, eta gero, azken finen ere, badao jendea ez eskudirurik, ez txartelik, eta ez bizumik, eta ez mugikorrean inungo aplikaziorik ez duena. Egia da bizum... Bai, badao, eta egia da batzuk esaten duela, erabiltzaile batzuk bizumak adibidez, hori ez, zorra kitxatzeko edo momentun kitxatzeko baliabiderik onena dela, baina zalimako ez ezer, zer bizitza guzin sinpa, zorretan. Ez, mesedez. Bueno, guri denbora juten nahi zaigu jaione. Hauek, utzia zuen batzuk egin,
Vale. Eta teknika hau izango zen, holan, itxatzi, ikusi duzu, bete dugu, eta oin, kontu handiarekin, altzatzen jungo gara, eta holako empanadilla antzeko batzuk ingo ditugu. Kasuntan, quesadilla. Irin pixka gehiago. Vale. Baina, bueno, ideia gure ikusentzulek hartzen dute. Hau izango zen, gero hauta. Hori guain zarpeatu. Han bildu, hori ea, zarpeatu. Bueno, irin pixka bat gehituta konpondu dugu, eta, bueno, batzuk ja frejitu ditugu, eta ja xamurra geratzen dira, Hemen dauzkagu gero, paperetara atara dugu. Eta gaur ekarri zuegu, guakamolea indugun hontan, aukera moduan horrelako rol mexikar berezi batzuk inalditugu. Hortarako, ez duzu besterik egin behar, luzoker bat hartu, horrelako zuritzeko gailu bat erabili, aurreneko geruzak kendu, eta ero hau beteko dugu, gure guakamole horrekin, txia hasi batzuekin, eta piperraz pixkatekin. Eta bueno, sarrerako moduan, beste aukeratxo bat. Oso erresa da, horrela hartu, gaz pixka bat hemen, guakamolea, hau, bueno, humusakin, bueno, bai, zatik, humusakin barazkiak eta holan jaten dira, ez? Igurtzita normalean. Gaina luzokerra, bueno, eskura datorkio, ez? Pixkate hango barazki bat ez da, ez? Bai. Eguzkitakoa eta udakoa. Bai, piperratza. Beroa, barazki bera ez da beroa, baina, bueno, beroa gustatzen zaiola. Guri bezala. Eta listo. Eta hau, bildu horrela, beti puntan ez jarri, hemen, hori, rol mexikarrak, guakamolearekin beteta. Vale. Bi aukera. Dastatzen hasi baino lehen, zerbait esatekorik? Honegin, hoi da. A ber, nola gatu dira? Ni lehenengo erditik ingoet ikusteko, uala, txabal. Gaz, no. Bueno. Benetan onak, ideia bat etxean egiteko, irinakin jokatu, ni 50 gramo jarri ditu, baina bota jozu igual, 100 beharko ditu, eta jaio nitzik gabe da honontan, eskerrik asko horri izatearen, musu handi badanoi, eta horren horrez.